Buru handiak eta erraldoiak horixe da gaurko gaia, amaitu dira gabonak, baina festagiroak gurean dirau eta asko gustatzen zaigu gai hau. Gaur herriko kaleetara aterako gara, kale jira batera eta bestera ibiltzen direlako gure pertsonaia handi horiek eta noski gurekin izango dira buru handiak eta erraldoiak. Aitorrek eta Borjak bereziki maite dituzte erraldoiak eta buru handiak eta haien ametsetako liburua idatzi dute. Bizkaiko buru handi eta erraldoiei buruzko liburua. Orain liburua orkestera datoz eta amaieran abesti bat ere joko dute. Gurekin dira Aitor Santamaria eta Borja Romero. Kaixo, bikote, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri. Arratsaldeon. Eskerrik asko. Aitor eta Borja oso okerrez baldin bada. Aitor eta Borja. Nondi datorkizu zuei erraldoi eta burua hundiekiko zaletasun hori? Txikitatik, hasi ginen, ez dakit, 2 urteekin edo, erraldoiak ikusten, eta hasi ginenean, gu bakarrik ginen horregoten ginenak. Orain erraldoi mania hitzea dago, baina duela 20 urte, zein beste. Orduan, hori, izitza osoa. Ikuste dut, egin batean zor diogula gure gurasoi, ez? Bereziki zure aitari eta nire aitari ere, hor egon zirela, bereziki hasierako garai horietan agian nahiko astuntzuak izan gintezkeenean, erraldoien kale jirak ikustera joateko eskatzen eta, baina, bueno. Baina zuentzat, Aitor, zer da erraldoi bat? Zuek erraldoi bat ikusten duzuenean, ze sentitzen duzu, edo gargantua bat, edo buru handi bat ikusten duzuenean? Hombre, berez zirrara bada nik uste. Igual emozioen multzo bat, sorta bat etortzen zaizkizunak momentu horretan. Baina nik uste dut, edo bai uste doala urteen poderioz aldatu zaigula erraldoiaren irudi hori gure, egin pertsonalenean, ez? Azkenan gaztetxoak garenean ikusten dozu zentzu batean erraldoia, agian bildura purtso bategaz be, orain agian gonaren azpian zer dagoen ezagutzean, beste miresmen batekin ere ikustera heldu zaitezke. Aldatu egin da urteen poderioz. Baina, esan dezu bildur pixka bat. Parte hartzaileen aldetik, batez ere aurrekin da zaudenean, buru handiak bai, ematen dute beldurra. Ze nola hala eraso egiten dute. Baina erraldoiek ez dituzte aurrak beldurtzen. Edo gutxi, buru handia baina asko gutxiago. Igual gehienak buru handiak eta gure kasuen be Bilbon gargantua bai. Gargantua bai. Erokitze egingo dugu, baina gargantua edoka bere... Badu bere garrantzua. Sarma, bai. Behar bai esan daiteke erraldoiak ontasuna edo adierazten duela, gehiago. Igual hain garaiak izatean errespetu apurtzo bat, ez? Lerro bat atzerantz ikusita hobeto zaudela ondorestatzeak edo. Borja, erraldoiak buru handiak eta gargantua Bizkaian liburua, hortxe eskuartean duzue gainera, zer da bertan jaso duzuena? Jaso dugu azkenean, batez be Bilboko erraldoien historia, azkenan Bilbok 500 urteko historia erraldoien artean, eta gero Bizkaikoa bai, eta azkenen momentuan gargantuaren historia, 200 urteko historiako Bilbon. Azkenen, iureun horri aldetan, laburtu egin dugu edo, 500 edo urteko historia. 500 urte. Beraz, lehenbiziko aipamenak, Aitor, duela 500 urtekoak direla esan daiteke. Lehenbizikoak baino guk ezagutzen ditugun lehenbizikoak. Edo ezagunak diren lehenbizikoak. Egia da aipamen nahiko zaharrak direla, baina ezin dugu ziurtatu eguneko egunean lehenak direnik. Bai ordea abia puntutzat hartu izan da orain dela urte batzuetatik. Liburu, eta beti musikarekin batera. Ze mutua, soinurik gabe, musikarik gabe, doinurik gabe, ez dago ikuskizunik, ez? Garrantzia du musikak. Normalean gaita, Nafarroko gaita, egoten da arraldoekin, batzuetan txizlariak egoten dira, baina orokorrean gaiteroak egoten gara, gazonetan egoten gara. Badago lege ez idatzi bat dinona erraldoia musika barik soilik mugitzen dela, ez? Eta musika hasten denan orduan hasten dela dantzan. Egia da. Liburuak 3 zati ditu, edo 3 zatitan banatu duzue, lehendabizikoa Bilbori buruzkoa da. Zer kontatu daiteke, Bilbori buruz, hola labur esan da? Egon diren 8 belaunaldi edo, argitu ditugun 8 belaunaldi, eta hori izan dugu, Aitorrak esan duena, lehenengo referentzia 1654koa da, eta handik, egon diren hainbat erraldoi, eta buru handik, eta anekdotak, eta historia, eta
Nahiko deigarria da 8 belaunaldi gitxienez aurkitu izan ditugula eta liburuak horiek birpasatzen dituena, ez? Zergaitik hain beste belaunaldi, hain denbora kakotxartean laburrean, ez? 500 urtetan 8 familia, erraldoi familia desberdin egon dira, hori ere misterio horredi erantzuna aurkitzeko ere liburua daukagu gure esku artean. Beraz, Bilbotik abiatu zarete, gero Bizkaia osora edatu zarete liburuaren bigarren zatian, Borja, eta hor, aipatzen dituzue, buru handi eta erraldoi desberdinak. Bai, gure lehenengo ideia zen bakarrik Bilboko erraldoien egitea. Baina, ja maituta esan gendu, animatuko gara gehiagorekin, eta Bizkaiko erraldoi guztien historia atera dugu, eta gero Gargantua, bai. Azkenean Bizkaikoa, igual, ez da Bilbokoa bezain luzea edo, baina, arkitu ditugu hori, lehenengo herritik, Amorebitatik, Usansolora, hori izan dira egin dugun errepasoa. Eta Gargantua esan ari gara, atal berezi bat, 3. atala Gargantuari buruzkoa. Lehenik eta behin agian azalduko dugu zer den Gargantua, agian bada ez dakienik? Bai, berez Gargantua pertsonaia bilbotartzat hartzen badugu ere, bere jatorria Frantzian dauka. Izan ere, 1594ean François Rabelais izeneko egile batek jaso zuen, edo bere eleberriko pertsonaia garrantzitsua da, hor pantailan daukagun Gargantua hori. Eta gerora, 1854an sortu zuen Etxaniz zuhiltzaileak, Bilbon oso famatoa den figura bat, eta zuhiltzailea izateaz gain, ere bai artista bazen. Eta berez Gargantua izatez pertsonaia erraldoi bat da, oso handia, ahoa irekia eta txirrista bat barruan duena, eta orduan umeak eta igual ezain umetxoak be, sartu egiten dira ahotik, alduenak edo bildurrari aurre egiten dionak, eta atera atzeko partetik. Ze polita, Bai, irudiak ere, umeak irentxi egiten dituen buru handi bat, ez da? Horregatik lehenengo pausoa nahiko dugarri esaten da gumentzat, baina gero ja sartzen zara eta ja benetan garri esaten da. Eta erraldoien kasuan, personai berri ja sortu dira, biztan da, lehen etzeudenak, baina egurrez eginak jarraitzen du gorputza, edo badago tradizioz egurra izan da. Badago modu harinago edo erresago bat, edo gehienako eraindikan egurrezkoak dira. Aintzineko erraldoak bai, igual egurrezkoak ziren, bentsat Bizkaian ez dira geratzen da. Eta horren dagoen gehiena da fibra bideo. Lehen kartoizkoak beha zeuden, baina gero azkenean 5 urte edo gero apurtzen ziren edo, eta ja fibrarekin ja, isu gutxiago, mugitzeko erresago. Eta zaintzeko erresago, azkenean kartoia azkar izorratzen da. Zuek artxiboetan arakatzen aritu zarete, herri argazkiak ateratzen ere bai, eta argazki bat ikusiko dugu. Zuek esango diguzue zergatik den zuentzat argazki hau berezia. Hemen, gainera egileak Borja Romero eta Aitor Santamaria, ez dago zalantzarik? Bai, argazkia gurea da ziur. Hauek dira, oraingo Bilboko erraldoiak, udalekoak, eta, hau da, duela 2 urteko bidaia, egin zutela Molins de Reira, hori da Katalunian dagoen herri bat. Bai, Bartzelona ondoan. Eta hor eukin genduen ekitaldi polit bat, eta gure partetik lagun onak egin ditugu bai hor. Eta berezia da, aspaldian ez zirelako 12 figurak batera ateratzen. Orduan, nik uste dut multzoan nahiko deigarria sorta daitekela argazki batean, imaginatu momentuan horde dantzatzen ikusten 12 erraldoiak, haien musikagaz, eta izan zen oso deigarria. Bitxia dena da, gizon da emakume danak gonadunak. Bai, egia da. Eta pentsa noiztik, Bai. Beharrez esango dugu, Alternatiba ez dakitzen da. Arrazoi praktikoen gatik medio, ez da? Esango dugu, ez da? Ederki, oso argazki politxa, Borja eta Aitor, eskerrik asko emandako informazio guztiagatik, liburu benetan interesgarria.